Marta zela, jale Marta ez da ze gustatzen asko. Baina hori ja. Zumarraga etortzearen arrazoia pixka bat izan da erakusketa eta lan hauen zabaltzea. Beste toki batzutan eduki dut, beste herri batzutan. Eta artistan ilusioa izaten da bere lana ezaguna egitea eta jendei erakustea, orduan hori da honen arrazoia. Zumarragan eskaini ziaten areto hau eta oso ondo iruditu zitzaidan, oso urruti ez nago eta lanak hona ekartzea. Eta hementxe jarri ditut eta espero dut gustokoak izatea. Normalen esaten diatena lan hauei buruz izaten da kolorea erakargarria izaten zaiela. Eta, 21 erretratu dira. 20 pertsona eta gero animali batzuk ere badaude. Tartean batzuk animaliak bakarrik, batzuk pertsonei laguntzen eta erretratuak dira pertsona ezagunak batzuk, beste batzuk nire ezagunak edo nire adiskideak. Eta pixka bat hauekin hasteko arrazoia izan zen, aspalditik dator, nire joera izaten da pertsonen erretratuak egitea. Aurreko erakusketa biluziena izan zen, komerzializatzeko zailxegoa izaten da, baina haiek eginda gero pixka bat erretratuak formato handion egitea izan zen helburua, haiek txikixegoak ziren. Eta hasi nintzen pandemia aurretik. Pandemia aurretik hasi nintzen, bozetuak egiten, modelo batzuekin kontaktuan jartzen, modeloei normalean argazkiak egiten dizkiet, ze modeloa aurren edukita, posatzen edukita, nahiko gogorra izaten da, edo oso luze baldin bada, batez ere beraientzako neketsua. Orduan normalean egiten dutena da argazki sesio txiki bat egiten diet eta gero argazki horiek erabiltzen ditut. Argazki asko egiten dizkiet, gustatzen zaidalako modeloak ondo ezagutzea, fisikoki eta angelu guztietatik. Eta gero gustatzen zait pertsonalki ere ezagutzea, beraiek nolakoak diren, edo ze izaera duten, edo pertsonalitatea duten, eta hori ere gero azaldu ahal izateko ere lanetan. Eta ni lanean hasi nintzen eta gero tartean konfinamendua etorri zen. Eta konfinamenduan nik margotzen jarraitu nuen, baina pertsona batzuekin kontaktua neukan, baina kontaktu hori, kontaktu erreala hautsi egin zen, eta orduan saiatu ginen argazkien bitartez eta bideoen bitartez eta horrela kontaktu hori mantentzen, eta beraiek argazkiak bidaltzen zizkiaten. Eta nik esaten nien, beharko dut olako beste zerbait edo behar dut lehen plano bat, edo behar dut beste plano mota bat eta bar. Eta orduan, kontaktuan jarraitzen genuen, nik erakusten nien lana, batzuk nahi izaten dute lanaren prozesua ikusi, eta beste batzuk nahiago dute ez ikusi, gero sorpresa gehiago izateko. Baina horrela junitzen pixka bat lan hauek aurrera eramaten. Interesatzen zait erretratua, interesatzen zait pertsona ezagutzea, interesatzen zait erretratu errealista bat, baina interesatzen zait pertsona hauek gero jartzea inguru pixka bat hain errealista ez den inguru batean. Pixka bat, ez dakit, magia edo irrealagoa den beste zerbait ere adierazteko. Eta gehienak daude, ez dakit, igual jarrera lasai batean, eserita, irakurtzen, margotzen daude batzuk, eta pixka bat lasaitasun hori ere ez dakit azaltzea interesatzen zitzaidan. Paisaia batzuk errealak dira, beste batzuk ez dira errealak, eta gero tartean ere animaliak daude, pertsona batzuk nahi zuten animaliekin atera, beste batzuei nik erantzi dizkiet, baina batzuk nahi zuten beraien animaliekin atera. Pixka bat ere erretrato klasikoetan ere askotan azaltzen zirelako animali hauek. Kuadro hauek, oraindik nola mugitzen ari naizen, ez zait gehiegi interesatu hauetaz desbinkulatzea edo beraiek hartzea kuadroa, baizik eta nahi ditut oraindik mantendu, baina batzuk hitza eman diate interesatzen zaiela, oso gutxik ikusi dituzte kuadroak ere
errealitatean, ez da aurrean, eta baino denek dute bere kuadroen berri, bai, eta Maximo Huertak ere proposatu nionen, edo gaina historia pixka bat beste alde batetik etorri zen, ze nik jarri nun, bueno, beraiekin kontaktua neukan, baino sare sozialetatik. Eta orduan nik jarri nun margolan hau dago oinarrituta argazki, esan dezakegu, klasiko batean, eta da Robert Doisnoren argazki bat. Eta nik jarri nun nire sare sozialetan Robert Doisnoren argazki hori, nire ikaslei jarri nielako argazki horri buruzko lan bat. Eta orduan berak idatzi zidan, eta esan zidan, nire argazki favoritoenetakoa da, eta ze polita, eta zelan polita egiten duzu nik ikasleekin, eta bar. Eta orduan pixka bat ari horretatik tiratuz, behari proposatu nian, ez dakit jakez hoi esan diazu, igual, egon izuke erretratu bat pixkat argazki honekin uztartuz edo pixka bat nahastuz. Eta oso interesgarria iritze zait, eta bar. Eta orduan berak bidali zidan bere beste argazki bat, bera mahai batean, nik eskatu nian, argazkiren bat badaukazu horrela mahai batean, pixkat berez argazki originalean, mahai horretan dagona da Marguerite Duras, idazle frantsesa, eta orduan esan nian, badaukazu Marguerite Durasren antzera eserita zauden beste argazki bat, eta horrela, bidali zidan beste argazki bat, baina beraz zeukan argazki kamarakin, eta pixka bat bere trasteekin aldatuz. Eta horrela sortu zen, pixka bat nahasketa argazkia eta bere beste argazkiarekin.